Berrien atala sarean zehar 349 honetan, zen momentuan gaude ia 350-era eltzeko zorian? Osea, nola gertatu da, hau, Borja? A ber, ez dut... Kaixo inigo, hau, 2023 garren urtea da, eta dara magu 13 urte sarean zehar egiten? Amabi terdi. Bueno. Amabi terdi, amairu denboraldi. Bai, nahi duzuna. Amairu de denboraldi hemen. Hemen ni. Zu, zain beste, baina... Bakarrik, abar, ba. Bueno, bederetzi terdi. Bueno, ba, niri kendu 110 programa, eta ba. Nire kasuan izango da 249, 218. 110 programa kendu behar dizkizut. Bai, gutxi gora bera. En fin, gaurkotasunean zentratuko gara eta konkretuki aste hauetan sortu diren berrietan eta berri hauek egia esan da nahiko dibertsitatea daukate, ez dira asko izan, baina gai batzuk daukagu hemen komentatzeko. Adibidez, zu aukeratuko duzu zein izango den lehena. Badaukagu Komediaren Kluba, bueltan da programa honetan, Polizia Nazionalei buruz hitz egin dezakegu, Google-i buruz, Google, Microsoft eta kaleraketei buruz. Kaleraketei buruz, orokorrean. Bai, eta, adimen artifizialei buruz, ere daukagu berri bat. Bluf, bueno, beitu, azteko uste du klasiko batekin hasi beharko garela, ezta? Komediaren Kluba, ez dakit zenbat denbora dara matza hemen de programa honetan ez dela sartzen. Ez duzu zinetziko, baina ez daukat musika. Beitu, justu momentu ontan utzi zaitut ba, txartu. Eta gainera ez daukat pentsatuta ere izenburua. Orduan, badakizu Komediaren Kluban gaur ba hori, ez daukat pentsatuta. Orduan, sintonia badaukat. Emango diot eta ber hemen ze gerta daiteken. Komediaren Kluba. Gaur ez duzu programa hau ikusiko definizio altuan. Gonbidatu berezia Nadia Calviño. Eta gure betiko artistekin Borja Arbosa eta Iñigo Sendino. Komediaren Kluba. Sarean zearen. Gehiegi ez da. Bueno, gustatu zaitu, gustatu zait, barkatu. Ez dago gaizki. Ez dago gaizki, ez da. Bueno, Komediaren Kluba honetan pizten luzetxo egin dut egia da. Baina Komediaren Kluba honetan berezia atal hau bueltan daukagulako, kontatu behar dugu derrigorrezko definizio altuko lurreko telebista digitala 2024-ko atzeratuko da, konkretuki 2024-ko otsailaren 14-ko. Wow, justu maitemen duen egunean. Bai, egun oso polit bat sartzeko lurreko telebista digitala. Bueno, lurreko telebista digitala jadanik ja zebat urte daramagun ja ez dut kontaketa galdu dut, baina kasu honetan HD deitzen den telebista derrigorrez emisioak eman beharko dira eta ez SD formatu zaharrean. Hori da, 2023-ko urtarrilaren batetik aurrera HD definizio altuko telebista derrigorrezkoa izango zela uste zen, baina azkenean gobernuak plan hori atzeratzea erabaki du. Ministro Kontseiluak lurreko telebista digitalaren beter beharrak aldatzen duten errege dekretua onartu du. EPE berri hau 2024-ko otsailaren 14-a izango da, kontatu dugun bezala, ba urtebete baino pizkat gehiago. Gobernuak azaldu duenez, bereizmen handiko derrigorrezko bereizmen definizio altuko derrigorrezko lurreko telebista digitalaren atzerapena telebista aparatu guztiak DVB-T2 estandarra egokituta ez egotea da, hau da, atzerapen hau izango da teknologia berri hau momentuz ez dagoelako haiek nahi duten, baino
edatua. Hau da, hobeto esan da, ez daudelako hainbeste pertsonak HD telebista bat daukatenak, eta teletubo oraindik... A ber, konkretuki ez da HD telebista baizik eta seinalea jasotzen duen aparatua DVB-T2 estandarra jasatea. Eta konkretuki estandar hori duela ja urte asko jarri zen martxan, baina ez da oso ohikoa batez ere. Uste dut 2014 atzera saldu ziren aparatu horretan. Pizka bat historia jarriz, gogoratzen dut lurreko telebista digital atera zen lehenengo momentuan behar zen un bakarra dekodifikatzaile berezi bat zen. Bai. Momentu horretan dekodifikatzaile bat erosi eta ja zure tele zaharra nahi zenuna, oraindik baina jasan alzenun eta ikusi alzenun lurreko telebista digitala. Orduan, lehenengo nuz agertu zen 2010 garren urtean egin zuten apagoia 2010 garren urtean zatik izun digitala eta bie guztia lehenengo apagoi, itzalera analogikoa itzalera, bai? Eta gero egin zen lehenengo zatik izun digitala eta baina garren. Momentu horretan zure konponbide nagusia dekodifikatzen zaile hori erosi eta zure tele zaharrarekin oraindik jarraitu alzenun. Bai. Kasu batzutan gogoratzen dute ze antena parabóliko bat jarri behar zute, baina bueno, kasu oso excepcionalak. Normalean esen antena baizik eta antena eta gero dauden amplifikatzaile batzuk. Bai, baita ere, antena egokitu behar zuten askok. Antena egokitu. Bueno, antena egokitu, bai, nahi duzuna, baina hori, zerbait egin behar zuten. Baina hori, kasu honetan, HD telebista derrigorrezkoa bihurtzen da, oda, SD kanalak pikutara bidaltzen dute, bai. Ezin duzu zure telebista zaharrari ezer jarri, bai, edo bai. Badaude gaur egun ere definizioko dekodetzaileak, baita ere eurokonektor edo eskarte edo horrelako irteerak dauzkatenak, eta erresoluzioa jeisten diote, bai. Zure betiko telebistan kanal horiek ikusteko. Egia da, telebista horiek uste dut azken argitaratu diren azken datuetan 5% baino gutxiago direla parkearen orokorrean. Egia da ere, bueno, froga batzuk egin direla azken urteetan. Uste dut Discovery Max izan zela egun batean aldatu zuela bere seinalea definizio altura eta gero bestegunean jeitsi frogatzeko. Edozin aldaketa egin gabe ja telebista guztiak egokituta daude kanal hori definizio altuan jasotzeko. Azkenean ez delako kanala aldatu behar dela edo kanalaren propietateak aldatu behar direla, bakarrik bidali behar duzu espazio berdinean erresoluzio altuago daukan bideo seinalea, punto. Eta ez da ezer gehiago behar, eta telebista gehienek hau jasako dute normal, aldaketarik gabe. Orduan, erabaki hau zeri erantzuten dio, ez dut ulertzen. Bueno, galdetu esazu Nadia Calviño hori, esan duzu, ez? Aipatu duzula, zer esan du, bueno, Nadia Calviño? Nadia Calviño, ekonomia gaietarako eta eraldaketa digitalako ministroak, emandako argudioen arabera, eta kakotxen artean esaten du, pandemiak eragindako salbuespenezko egoerak telebista aparatuen parkearen berrikuntza moteldu du ole tus huevos Nadia Calviño. Hau da, pandemia dela eta jendea ja ez duain beste telebista berrik erosten. Barkaida, eski... Bueno, ekonomia pizka bat bera junda, inflazioa presioak igotzen ditu. Benetan, horrelako aparatuak daude gaur egun edozin dendan 30 euroren truke. Orduan. Telebista bat 30 euroren truke, ze da hori? Ez, telebista bat ez, dekodetxele bat. Ah, dekodetxele edo, telebista 30 euroren truke. Esango dizu. Noren osten duzu zu? Orduan. Joder. Espentsa, nire rekurtsoak dauzkat. Ez, baina, eske, hau ez dauka, zentzurik, azken bi urtetan, batez ere administrazioek, eta zuri begira nago, Correos, eta Renfe ere, por cierto. Ay, mama.
Hau izan da, beti, osea, azken bi urtetan jarri duten aitzakia. Aitzak, gaur egun aitzaki bat delako. Hau da, gaur egun ekonomia aurrera doa, zegoen mailan, baina aurrera doa, eta ez dago limitaziorik ezer egiteko. En fin, pandemia zea aitzaki. Limitazio bat dago, Inigo. Dirua. Bai, aurrekontuak. Hau da, baina estatuaren aurrekontuak. Bai, noski. Hau da, eraldaketa digitalerako ministroak esaten dizu eraldaketa digitalerako que no hay dinero. Ez dago dirurik. Erau dirurik. Ya está. Hau ez du dirurik behar. Hau da. Jupi. Bueno, a ver, pizkatxo bat. Benetan. Depende se aldaketa eraldaketa digitalerako behar da dirua, bai. Eraldaketa honek ez du dirurik behar. Eta serio esaten dizut. Kanalak definizio normaletik altura pasatzea 0 euro kastatzen die kate guztiei haien ekoizpen sistema guztia definizio altuan daukatelako. Vale, beste arrazoi bat emango dizut. Hori alde batetik. Eta gainera, gobernuak ez die laguntza ekonomikoak emango, seinale hori difunditzeko eta bidaltzeko eta bar. Orduan, beste partetik, pentsatu dute laguntzea pertsona guztiei aldaketa hori egiteko? Ez dute aurrekontuetan jarri laguntza ekonomikorik honetarako biztanleentzat. Orduan, zer, nondik atera behar da dirua hau egiteko? Eske lege honek ez du dirurik behar. Osa, eske ez vale, da? Beste arrazoi bat emango dizut. Bai da zu beste arrazoi bat. Badakizu zer gertatuko den. Bukatuko dugu 2023ko urtarrilaren batetik 2024ko otsailaren 14 arte? Hauteskundeak. Bai! Amigo! Eta orain eta marroi hori ez dute jan nahi. Vale. Eta baina, ya. Es que es da marroia, egia. Bueno. Hau da, teletubo mierda dauzkatenak baita ere boskatzen dute, eta imaginatu zu hauteskundeak mango diren bitartean urte horretan, beren telebista ez duela funtzionatzen. Se cargan al gobernador civil. Datua bilatuko dut, benetan. Es que bilatu nahi duzuna. Es que gainera badaude datuak hemen. Se iturri nahi duzu. Bueno, hemen ez dut. Aurkitzen duzuna. Adibidez, ABC, esaten du. Irakurriko dut. El número de televisores inteligentes se dispara en España que sigue lejos de la cabeza de Europa. Vale, baina honetan. Kontua da, definizio normaleko telebistak hemen daude. Bueno, telebista inteligenteak Espainian dira 163. Hau da, hogeita masazpi, barkatu, ez daukatea. Ez daukate Smart TV. Ez daukate Smart TV. Smart TV ez da HD. Orduan, bai, baina Smart TV, osea, teribosorea dimendu hoietan, definizio altuko... Hau da, irutik bat jasotzeko ez dauka Smart TV. Irutik bat ez daukate Smart TV. Eta horien artean, claro, eske hori da Uztaileko 2022ko Uztaileko berri bat. Gero beste berri batzuk daude adibidez 2006koak. Orduan, datu hauek egia esan da, ez dira asko bilatzen. Ordun ez dago ikerketarik, baina eski bueno, ez dago ikerketa publikorik edo argitaratzen den edo estudio bat. Edo norbaiti gobernuak agian maneiatzen du hor datuak eta esaten du euneko ezakizen mango dut zifra bat aboleo 15 ez dauka telebista berririk. Eta egiten badiego telebista bat erostea. Baina eski ez da telebista bat erostea. Dale, como está la economía. Da, 30 euro kostatzen duen dekodetzaile bat erostea. Nahi desuna, edo ya te compras el televisor el tirón, baina...
Berdin da. A ver, ez diogu leina gehiago jarriko. Barka, kontu bat tratatu behar dugu momentuan. Eta ja, berri hau alde batera utziko dugu, baina sarean zearen lorea definitu behar dugu. Lorea? Bai, lore. Landare bat? Ez, historia. Hau da, sarean zeareko historian gure antagonista nagusia, hemen, komediaren kluban izan zen Jose Manuel Soria. Bai. Ordu, nadie kalbino Jose Manuel Soria baino gehiago edo gutxiago. Momentuz gutxiago. Momentuz. Vale. Bueno, vale. Ordu, es que Soriarekin ez daki zenbat programa atera genuen. Bos 6 espezetutu gogoratzen. Soriometro bat hor. Soriometro. Eta beraren atzean nor jarri zuten ministros, esen gauza Soriarekin bukatu. Ez dut. Bueno, berdin da, jungo gara berri honekin ja bukaeran arte bilatzen badugu, behori izan zen ministro Soriaren atzean. Eta gero, bera izan zen, hemen daukat kargua. Ez que ja, ez zait importa. Berdin da, berdin da. Kargua izan zen industriako ministroa, Luis de Guindos. Ez lindu ekonomiakoa. Luis de Guindos izan zen transizio bezala, baina behinbeinekoa bera. Vale, baina bueno, nor jarri zuten beren. Eta hori eta gero izan zen Álvaro Nadal. Bo, behitu, zenbat importa zait. Eta gero bere ordezkoa izan da Nadia Calviño. Ez da berdina. Bueno, berri hau nostalgia ekartzen du, baina baita ere nola ziren gauzak orain dela 10 urte ja. Ay, amigo. Jupi. Bueno, Borja, kaleratzei buruz hitz egitea nahi duzu? Bueno, bai, hitz egin beharko da, berri importante bat dela sektore teknologikoan eta batez ere konpainia handietan. Ordu, bai, batez ere eta gauza guztien artean milaka kontatzen dutelako hemen ja kaleratzeak. Gure bi protagonistak izango dira Google eta Microsoft, konkretuki Alphabet, Googleen matrizeak 12.000 lanpostu inguru kenduko ditu mundu osoan, plantillaren 100%-tik gertu dagoen zifra baldintza ekonomikoen ahultzeari aurre egiteko. Bestalde, Microsoftek 10.000 lanpostu inguru murriztuko ditu, plantillaren 5%-a baino pixka bat gutxiago, jakinarazitako plantillaren doikuntzaz gain, multinazionalak, kasu honetan Microsoftek ere iragarri du, hardware zorroan aldaketak egingo dituela, bai eta alokailuak finkatuko dituztela ere lan espazioetan dentsitate handiagoa sortzeko. Hau da, bulego handietan jende gehiago sartuko dute, bai. Bulego txikiak ez alokatzeko. Hori da, hor dago. Palabreria hau ulertzeko. Langilei zuzendutako mezu batean, Satiana dela, gure laguna ere, esan dezakegu, bai, bai. Microsofteko kontseilari delegatuak azpimarratu zuen, enpresan zerbait arlotan rolak ezabatzen ari diren arren, funtsezko arlo estrategikoetan kontratatzen jarraituko dutela. Dute, bai. Horrela, Microsoft izango litzateke plantian murrizketa nabarmena iragarrin duen azken aurreko enpresa teknologikoa, Amazon, Meta, Salesforce edo Twitter iragarritakoen ondoren. Edo Spotify, jakin dugula baita ere, beren 6%-aren gutxi gora bera guztia plantilla kaleratuko dutela, bai. Baina horiek bakarrik dira 600. Bakarrik. Milaka ez baditugu kontatzen, egia da. Ba hori, zifrak egiten baditugu, Microsoften 200.000 pertsona baino gehiago lan egiten dute mundu osoan. 200.000 pertsona baino gehiago. Osa, 200.000 pertsona Donostiren Gasteiz pika gehiago, baina Gasteiz erdia. Donosti guztia. Ordun, pentsa zenbat pertsona egiten duten. Ordun, claro, azkenean doikuntza txikiak egin behar direnean Microsoften, ba, dira milaka.
Egia da ere, ba bueno, kontestuan jarri behar da, hau da, zenbat urte daramagu, ez daki zenbat pilo bat pertsona kontratatzen batez ere multinazional hauetan, eta zenbat proiektu eta proiektu eta proiektu eta proiektu montatu dituzte multinazional hauek. Bueno, Googleren kasua badakigu ze esperientzia daukate proiektuak montatzen, hau da, claro. Nor gogoratzen du Google Plus? Claro, es que gainera Googleren kasuan haien barne promozioa proiektuak martxan jartzen oinarritzen da. Ez, uh-huh. Ez proiektuak mantentzen, osea, proiektuak mantentzea ez dizu izen bat edo errelevantzia bat ematen enpresan. Proiektuak montatzen eta martxan jartzea, bai, bueno, Googleen kasuan ere... txerri proiektuak dira, zuk orateratzen duzu, ematen diozu lau bost palada pienso, eta ber nola bukatzen den... Eta ez da bezala bizpairu urte bai. Mantentzen bada ondo, eta ez bada mantentzen... Ez ba, zenbat ezer. Daude, zenbat aldiz aldatzen ditu bere proiektuaren izenak, edo proiektu bat hildu, eta beste bat oso... Zenbat Google Meet dauzka martxan Google, uste dut biedo iru. Horretaz aparte Googleen kasuan, bai irakurri dugu, kasu nahiko dramatikoak pertsona batzuk haien lanpostuetara joaterakoan ikusi dute ezin zutela eraikinean sartu. Egia da ere, kasu batzutan eta batez ere Googleen normalean horrela egiten da datu babeserako. Baina, bueno, tristea da. Baita egon dira goratzen duen murrizketak telelanan, batez ere, bueno, izan zen baita oso kritiko, Elon Musk Twitter erosterakoan. Zenba jente, eta Teslan, eta beste enpresetan, zenba jente mendago telelanan, eta ez dute inbeste produktibitate egiten, Orduan, vuelta a su fabricara. Edo Microsoft en kasua sardina latara. Ya, juntatu dute inbaz jendea. Coñada. Tangente bezala, Elon Musk azken tweet hauetan jarri du, ba, bueno, bera uste duela publizitate gehiegi dauela Twitterren, eta hori konpontzeko beste arpidetza bat jarriko du martxan. Beste bat? Pasen bat ja, dara magu. Publizitate gutxiago izateko. Bueno. Twitter enpresa bezala ara deriba, osea, horrela esaten dizuet. Gainera Twitterren ez dakit zenbat jende geratu den, baina kaleraketei buruz hitz egiten, batzuk kaleratu zituzten eta beste batzuk Elon Musk esan zuenean zein ziren ies egin zuten. Baldintza berriak ies egin zuten. Ordun, berri tristeak dira, baina egia da ere nire ulermenarako uste dut eta gainera Espainiako egoera arlo teknologikoan ikusita pertsona hauek ez dute denbora asko pasako langabezian, orokorrean sektore teknologikoa pizkat txarrago dago, baina orokorrean osasun ona dauka. Tontakeri bat egin dezaket inigo. Bai. Badakit kalerak eta hori gauza serio bat dela eta normalean jendea bere lanpostua galtzen duenean ez da koina egiteko, baina momentu honetan gogoratzen ari naiz kalerak eta sektorearen Coca-Cola anuntzioa. Está usted sin rodeos, está usted despedido. Ez dugu iragarki hori jarriko. Baina bai, Microsoft egin dezake froga beren ofizinetan eta ikusi ze motatako reakzioa egiten duten bere langileak. Elon Musk ere egin dezake, sin rodeos, está despedido. Ya me he pirao. Bai, Elon Musk deitzen du norbaitik bere bulegora eta esaten diote, eske tipo honek duela bi aste jartzen bera, kaleratuko dut, nondako? Egiten du, nola da meme hori, zin da, aktore hori agertzen dena horrela egiten meme baten. Ah, bai, John Travolta, alboetara begiratzen esaten, nor dago hemen? Nondago jendea? Ez dago ino. Telelana murriztu nuen eta ez dira gertu oraindik.
Begira, Borja, ez dugunez ezer serio hartuko gaur, ja. Dekatuta gauderako eta txantxetan gauderako Polizia Nazionalari buruz itxeiko. Bueno. Venga. Konkretuki, Barrizal oso sakon batean sartu direlako Polizia Nazionalak eta Guardia Zibilek abiz izeneko aurpegi azterketa sistema erabiliko dutelako aurten. Dirudienez, sistema horrek polizia lana erraztuko du, baina zalantza ugari sortzen ditu adituen artean. Agentek pertsona baten argazkia emango diote sistema honi, eta sistemak pertsona horren aurpegiko ezaugarrietan patroi bat detektatu ondoren, datu basean gordeko dute patroi horri jarraitzen dioten irudiak. Hau da, poliziak bere eskura dauzkan kamera guztian aztertuko dituzte aurpegiak, eta patroi horrekin bat egiten dituztenak izango dira gordeko direnak. Aurpegia ezagutzeko sistema beste herrialde batzuetan ere erabiltzen da, beste izenekin eta beste hornitzaileekin, baina haien artean famatuena China, baina Rusia, Erresuma Batua eta Amerikako estatu batuetan ere poliziak erabiltzen ditu horrelako sistemak. Hala ere, sistema honek kritika jaso ditu azken bi herrialde hauetan, Erresuma Batuan eta estatu batuetan. Arian, Txinan eta Rusian baita ere, baina ez dakigu. Txinan eta Rusian ez dakigu zergatik, baina ez daude kritikak. Ez digute kritikak kontatu. Erresuma Batuan eta estatu batuetan unibertsitate eta gizarte esparru ezberdinetatik kritikak jaso du sistema honek. Barne ministerioak azaldu duenez, abisek lan egingo ditu datu baseak 5 milioi atxilotuen eta susmagarrien argazkiak erabilita, dagoeneko segurtasun indarrek fitxatutekoak, eta atxilotu berrien irudiak gehituko zaizkia. Aurpegia ezagutzeko sistema erabiltzen azten denean. Argitu behar da ere, datu base honetan, ez direla erabiliko datu base zibilak. Hau da, adibidez, nortasun agirietan erabiltzen diren argazkiak. Hau da, fitxatzen duten delinkuente edo presunto delinkuente bat hor jarriko dute bere argazkia, eta horrela pista jarraitu ahal izango diote kamerak erabiliz. Hori da. Nondik juntzaren eta zer egin duzun, azkenengo, ez dakiz zenbat denbora, no da, zenbat denbora gorde aldute. Edo urrengo ez dakiz zenbat denboran. Zein da honen kontua, niretzat pertsonalki zein da honen kontua, parte batetik delitu guztiak ez daukate mail berdina, hau da, imaginatu, ez dakit, mugikor bat lapurtzen duzula, egun batean beharrean zaudelako, eta horregatik poliziak kamerekin jarraituko dizu urrengo ez dut esan zenbat urtetan. Ez dut uste pertsona batek ja zure gainean egotea kamera batekin, baizik eta kamera bat hartu zaituen momentu guztiak hor geratzen direla gordeta, eta urrengo, ez dakit, mugikorra hartzen lapurtzen duzunean, kamera batek detektatuko du ez momentuan, baina bueno, salaketa egiten denean ikusiko dizute, agian mugikorra lapurtzen, ez dakit, depende don dagoen kamera hori eta non zauden zu, baina bueno, eta ja horrekin lortuko dute agentea jakitea zer gertatu den. Claro, agian zuk ez duzu mugikorra hor gordetzen, baizik eta konplize bati pasatzen diozu, hori modus operandi nahiko famatua da, batez ere hiriaren zentrotan, esan aipatu duzu Erresuma Batua adibide moduz, eta Erresuma Batua erabiltzen du hiri zentroetan, eta baita ere Nueva York ikuste dut hiri zentroetan jartzen du horrelako kamerak. Claro, baina honen kontua azkenean da, zein dira sistema hauek erabiltzeko irizpideak, eta azkenean, hau da, ez da teknologiaren kontua, baina zik eta polizia eta estatuaren limiteak? Baina konkretuki kontrola eta konkretuki poliziaren eta orden indar hoien mekanismoen kontrola. Hau da, nor kontrolatzen du polizia. Ja. Nor da poliziaren polizia. Eta ja, ze irizpidekin egiten du hau
poliziak. Nor dauka botoi hori eta zer egiten du botoiarekin. Claro, claro. Eta hau, alde batetik... Claro, hau alde batetik, argumentua beti da, hori argitaratzen bada, sistema segurtasuna galtzen duela, beste partetik, hau uste dut oso garrantzizkoa dela, gure eskubideak jakiteko. Eta jakiteko sistema honek ze kasutan grabatuko du nire aurpegia, aunque haya pasado por una comisaría eta delitu bat bueno. Egin dudan arren, ni pertsona bezala nire eskubide guztiak mantentzen ditut. Osea, eske asko. Hasoiekin baitege emaitzak, imaginatu jartzen dutela, adibidez, hemen Bilbon, imaginatu jartzen dutela kamerak Bilboko zentroan, Abandoko distritoan, eta non gertatzen diren lapurreta gehienak, zergatik, ba, jende asko dagoela hortik pasatzen, turistak, eta bar. Eta kamara hori jarrita gero, urte bat pasata, estadistikak esaten dute, ja, justo, leku horretan, murriztu direla, euneko larogeita amar, lapurretak, adibidez. Jendeak esan dugu, oh, ze, oso ondo, kamera gehiago jarri, agian ez dira murriztu orokorrean, baizik eta murriztu dira kale hoietan. Bakarrik gune hoietan. Eta gune hoietatik kanpo jarraitzen dute egiten berdera. Ordun esango dute, ba, ordun kamera gehiago jarri eta baita ere non bukatzen da ze publizitatea ematen diogu horrelako estadistikei. Claro. Eske gainera, hau ere ez da teknologiari buruzkoa, baina bai, bueno. Orokorrean, hau orain komentatuko dudana, orokorrean epaiketa sistemak vitalki asko estresatzen nau. Hau da, bai, baina horrela da, orokorrean uste dut Espainian ez dela ulertzen pertsona batek atxilotuta egotea ez duela esan nahi bere eskubideak ez dauzkala. Hau da, eske zurekin gainera askotan komentatu dut. Kartzelan egotea ez du esan nahi bigarren mailako biztanle bat izan behar zarela eta ez daukazura eskubideik eta hor pudritu behar zarela zure bizitza zorako. Osea, Espainian sistema hau ez du honetarako balio, batez ere konstituzioan jartzen duelako. Orduan, horrelako neurriak jartzea opakotasun guztiaz eta gardentasun hori ez daukaten neurriak jartzea, benetan vitalki estresetzen dago. Osea, eske benetazko kezka sortzen dit horrelakoak egotea. Bai, baina bueno, baita ere jendea segurtasuna asko baloratzen du, baita ere azkenengo urteetan esaten da segurtasun maila jaitsi dela edo delitu gehiago gertatzen diren, adibidez lapurreta kasuan, aipatu dezakegu. Baina galdera da zergatik, hau da, lapurretak ez bakarri zergatik, nola konpondu. Baina hemen ulertu behar den lehenengo puntua da zergatik gertatzen den hori. Hau da, zerk eramaten du pertsona bati lapurreta hori egitera. Eta hori konpontzen bada, ez dugu segurtasun neurrik behar. Bueno, eta bai, konpondu alba da. Hau da, lapurretak ez gertatzeko guztiok badaukagu, esango dut, errenta minimo bat, adibidez, edo guztiok badaukagu etxea eta errenta minimo bat, edo etxea lanpostua eta errenta minimo bat, hori posible da lortzea. Kaso askotan, azkenean, pertsonaiek delituak egiten dituzte, orokorrean, batez ere lapurretak, konkretuki, behar ekonomiko bat daukatelako. Bai. Orduan, ikusi behar da, nondik dator behar ekonomiko hori? Zergatik dago pertsona hori egoera horretan lapurreta bat egiteko? Kamera bat jartzea ez du hori konpontzen. Eta azkenean, kaso askotan komentatu duguna, teknologia erabiltzea eta teknologia hauek oso super guai daude, puntazkoak direlako eta gainera garapen oso handia egiten da eta hori lanpostuak sortzen ditu eta bar, baina eske teknologia hori erabilera horretarako agian ez da aproposena.
Bueno, zuk aipatu duzu delitu bat kasu honetan oso konkretua eta agian bere leku oso espezia dauka zerbitzu sozialetan, baina beste delito bat edo beste kasu bat dela urruntze aginduak, adibidez, epaiak ematen duen urruntze agindu bat biktima babesteko eta kasu batzutan ez direla errespetatzen. Vale, ba ordun, gure estatuak egin behar duena... Hor batzuk eskatzen dute ez biktima baizik eta hor jasotzen duen, urruntza egindua jasotzen duen pertsonak, bai. Lokalizadore pultsera batera matea, hori ja, agian gehiegizkotasun bat dela oso inbazioa, baina bueno, horre konponduko luke, vale. Arazoa. Edo ez, depende zenbat ze konsekuentziak dauka urruntze agindua ez betetzea. Pultsera ez leher egiten du, hau Battle Royale balitz bezala, hau da. Claro, baina erabilera hori eman nahi badiogu sistema honi, uste dut ere, kontatu behar dela, ez bakarrik esatea, ja fitxatuta dauden 5,000,000 pertsona hoien aurpegia jarriko diren, baizik eta esatea, begira, kasu hauetarako, hau da, delitu hau eta hau egin dituzten pertsonak datu base honetan sartuko dira, delitu hauek ekiditu nahi ditugulako. Gardentasuna, bai. Azken finean. Bueno. Eta baita ere beste gauza bat, zuk esaten duzu, nor dauka poliziaren kontrola, baina gaur egun nor dauka kamerari gabe poliziaren kontrola, gaur egun polizia bat esan dezakezu infrakzio nahi duzun bat egin duzula, eta zu ez badaukazu frogarik kontrakoa frogatzeko, bere hitza izuna jaten duzu. Izuna jaten duzu, hau da, norkentzen die botere hori. Batzuk esaten dute, kamera, adibidez, kotxea, trafikoko infrakzio bat bada. Ba, kotxean kamera bat eraman, eta hor, trafikoko agenteak esaten baduzu, hor, estopa gainditu duzula, eta ez baduzu gainditu, kamerak hor jasotzen du. Claro, baina gainera, zure sistema propioa bada, eta ez bada homologatuta, eta ez dakizer badakizer, epaitegi batean, ez du esertarako balio. Eta gainera, bihurtzen gara estatu batuetan edo Errusian gertatzen den bezala, guztiok kamera bat eraman behar dugula, gure kotxean, diru iruzurrak sortzen direlako seguruengan, eta bar, hombre, horrelako gizarte batean bizi nahi dugu? Gutxienez arma berdintasuna, ez? En fin. Eta ja formatu luzean komentatuko dugun azken berria, ja, guztiak agurtu ditugulako, artista talde batek, konkretuki Kaliforniako artista talde batek, eskari kolektibo bat aurkeztu du, begira, epaitegietan jarrituko dugu kontua, Stability AI, DeviantArt eta Midjourneyren aurka, adimen artifizial batekin egite eskubideak urratzeagatik. Konkretuki eskatzaile gogorarazi dute hiru marka horiek Stable Diffusion erabiltzen dutela, Stability AI garatutako testutik iruditako ikaskuntza automatikoaren eredua, eta hau ematen diote ere Lion 5B, 5B barkatu, irudi bankua eskuderik biderik gabeko milioika irudi dauzkana adimen artifizial hauek haien entrenamendua egiteko horrekin hornitzen dute. Alde horretatik eskatzaileek alegatu dute datu base horrek egile eskubideak dituzten sorkuntzak ere biltzen dituela. Orduan, teknikoki horren emaitzak baimenik gabe erabiliko litekeela. Gainera, artista horiek adierazi dute publizitate eta faltsutze eskubideen urraketak egin dituztela, eta Amerikako Estatu Batuetako egile eskubideen legea urratu dutela. Artistek ez dute soilik beren lanaren erabilera indiskriminaturiko konpentsazioa bilatzen, baizik eta mota horretako irudibankuak arautuko dituzten arau bat ezartzea.
Bai. Aipatu duzu irudi banku ez askea barkatu, baina baita ere berri honekin lotuta aipatu dezakegu beste irudi banku bat dela Getty Images, bai. Eta baita ere salaketa bat egin diola eskas honetan Stable Diffusion dela beste inteligentzia artifizial adimen artifizial bat irudi kreatiboak sortzeko. Claro, azkenean kontua da adimen hauen emaitzak eskubiak dauzkaten beste irudietara gerturatzen badiren edo ez, eta hau nahiko polemikoa izan daiteke. DeviantArt ere hor dago, baina bueno, DeviantArt katearen azken aktore bat da, non hor basikoki publikatzen argitaratzen dira irudi horiek, eta ja. Orduan, DeviantArten kasuen ikusi behar da plataformak eskubideen kontra egin behar badu edo ez, Twitterren edo YouTubeen kasuan, baina uste dut kasu honetan interesgarriena izango lirateke adimen artifiziala kontrolatzen dituzten enpresek ere kontrolatu behar badute adimen artifizial hoien emaitzak copyright daukan zerbaitekin bat egiten duten edo ez, eta hori ere oso galdera ora da, ezta? Bai, bueno, lehenik eta behin gure entzule batek hau entzuten ari bada eta ez badakin nola funtzionatzen duten adimen artifizialak, adimen artifizial hauek entrenatu behar dituzu argazki errealekin, hau da, interneten edo zein datu basean aurkitu aldituzun bai. Argazkiekin, eta argazki hoiek ikusiz kakotxon artean, makinak horrek analizatzen du zenbat argazki nahi duzun pilo bat argazki, eta hori horrekin lortu dezake irudi berri bat egitea. Hau da, ez dena existitzen, bai, baina oinarritzen dela ikusi dituen 5000 irudi bezalakoak. Claro. Irudien banku guztietan orokorrean irudiaren deskripzio bat dago. Orduan, adibidez, zu jartzen badio zu adimen artifizial bati katilu bat marrastu nahi duzula, bai. Bera ja aztertu ditu aldez aurretik katiluak dauzkaten ez dakizen bat irudi horietan metadatuetan jartzen duelako katilu bat agertzen da, vale? Eta horrekin bere berri interpretazio egiten du eta emaitza hori ematen. Eta zen motatako katilloak, egurrezkoak, metaleskoak, claro. Gorriak, urdinak, berdeak, claro. Handiak, txikiak, ertainak. Horrekin, horiek dira adimen artifizialak baliatzen dituzten erramintak. Orduan, claro, hemen uste dut, bilatzen ari duten erantzuna da adimen artifizial hauek eramaten dituzten enpresek honen ardura ere hartu behar baduten. Hau da, haiek ere esan behar baduten, bale, adimen artifiziala erantzun hau eman du, baina filtratuko dugu copyright dauzkan irudiekin konparatzeko eta edozen gauza ez emateko. Claro, prozesu horretan zenbat prozesamendu ere egin behar da. Edo kasuz kasu. Adimen artifizialak kasu bakoitzean eta gainera gauza bat batez ere irudiak sortzen dituztenak gauza bat birritan edo irutan eskatzen diozunean gauza ezberdin sortzen ditu. Testuko adimen artifizialak ezain beste, baina irudikoak normalean bai, zu jartzen diozu katilua nahi dut, baina batean katilua urdina izango da, beste batean berdea, bestean gorria. Baina behitu kate guztionen puntu makala, deitu dezakeguna da, nondik atera al dituzun irudiak zure inteligentzia adimen artifizial hau entrenatzeko? Hau da, adimen artifiziala entrenatzen baduzu irudi askeekin, eunez eun askeak, egin nahi duzuna irudi hoiekin, ez dago problemarik, edo zein egin dezakezu? Ziurrenik, arazoak ere egongo dira, adimen artifizial batek, oza, azkenean, edo zein pertsona baten adimena sortu dezake copyright daukan zerbait, beste pertsona batek
sortu duelako eta erregistratu duelako gauza hori. Yeah. Ordun, norbaiti okurritu zitzaion irudi bat egitea, erregistratu zuen, ba, munduko beste puntan egongo da irudi berdina iruditu zaion pertsona bat, baina bera zuen erregistratu, ordun. Eta ja depende ze argazki edo ze, nik ez dakit, Niagarako katarati egin behar egin badiot argazki bat, argazki honi nirea da, baina argazki horrekin baina leku hori izaten jarraitzen bai, du hori ez da nire jabetza, hau da bakarrik argazki hori leku horretakoa, edo momentu batena leku horretan. Ze punturaino esan dezakegu gauzak direla jabetza intelektuala. Bueno, ez dakigu nola bukatuko den epai hau, baina imaginatzen dugu epai oso mediatiko eta oso garrantzitsua izango dela, zer eta hor zer dagoen... En juego. Se dago en jokuen. Bai. Baina beste bat gauza bat esango dizut. Epaiketa badago. Agian hauek hiru akordio bat, akordio ekonomiko bat egiten dute eta listo. Hori ere izan daiteke. Bai, baina akordio ekonomiko bat baita ere esatea pizkat arrazoia daukatela, eh. Ja. Es que kasu honetan ez da dirua. Es que kasu honetan ja da modelo bat. Modelo etorkizunerako modeloa. Hau da, ez da demanda bat galtzeko eta ez da demanda bat ez da ere akordio bat lortzeko. Kasu honetan izan daiteke dirua depende zenbat es que, diruari buruz hitz es que egiten dugu. Hemen epaiketa oso simbolikoa da. Ez da galtzeko, ez da ere akordio. Nire ustez, ikusten dudan bezala. Dirua baino gehiago simbolismo garrantzitsu bat dauka. Dena den, epaiketa badago eta emaitza bat badauka, ba hemen sarean zearen kontatuko dugu. Berri azkarrak, sarean zehar. Eta berri azkarretan, hainbat operadorek akordio bat lortu dute datu babesarako Espainiako agentziarekin spama ekiditeko. Beitu, kompromiso bat hartu dute bai beren burua kontrolatzeko jardunbide txarren aurrean, ala nola, telefono bidezko spama, nahi ez den publizitatea, beren kortasun fitxategietan bidegabe sartzea, edo sim swapping bezalako praktiken aurrean. Emai da zu mesedez izenak barre asko dine du. Movistar, 20, Obi, Orange, Jastel... Barkatu, Movistar, Obi, 20, Movistar. Vale, Obi, O2, bai. Orange, Jastel, Amena, Simio... Simio, vale, Orange, Vodafone, Lowy, Vodafone, Ono, Vodafone, Ono, Más Móvil, Yoigo, Levara, Yamaya, Happy Móvil, eta Pepephone. Vale, Más Móvil, hau da, sektoreko lau empresa handiek akordio bat egin dute datu babeseko agentziarekin, datu babeseko agentzia, por culo ese mate. Bai, jokabideko da... Geldo egonda musika, baina ja, urrengo berrira pasatuko gara. Microsoftek Windows 10ko lizentziak saltzeari utziko duelako urtarrilaren 30-etik aurrera. 30, bai, jakinarazi du Windows 10erako lizentziak saltzeari utziko diola bere webune ofizialean urtarrilaren 31-etik aurrera eta 2025ko urriaren 14-tik aurrera sistema eragile horretarako eskarria baita ere eskaintzeari utziko diola. Horrela, konpainia teknologikoak Windows 10erako lizentziak soilik salduko ditu aurreko bertsioa atzean usteko asmoan aurrera eginez. Badakizue produktu bat saltzen usteari osea saltzen usten denean estokean jarraitzen duela, osea que en fin, klabeak izango dituzu eta sistema operatiboa 2025 arte. Eta azkena Netflixeko akuntuak partekatzeari utzi beharko diogu martxoa! Ai, streaming plataformaren arabera 1 000 000 etxek baino gehiago partekatzen dute pasaitza edukiak igusteko. Gutxi! Jakina, horri muga bat jartzea da enpresaren lehentasunen artean dago. Operagailu hau dagoeneko argi utzi du Netflixen kontu bat etxe berean elkarrekin bizi diren pertsonetzat dela. Plataforma bera automatikoki identifikatuko du zein gailu diren etxe berekoak IP helbideak erabiliz, gailuen identifikadoreak eta kontuaren jarduera bezalako informazioen bidez. Bueno, badekizue Netflixeko edukiak ez bazen dituzten oso argi ikusi edo ez, ba, ja, argi dago, zuen arpidetza kantzelatu eta listo.
Titulol. Egia esan behar dizut, berri azkarra hauek diruditu zaizkit, oh, diruditu zaizkik, zaizkit edozin, baina berria, osea, azkarrak ez, berriak ez da, en fin, beherak agoaz, Borja, maidazu zerbait hau ja, ondo bukatzeko. Ai, bueno, ba, kasu honetan enplegutzarekin hasi gara programa, kaleratzeak eta hori guztia esaten. Bueno, ba, kasu honetan beste enplegutzaren beste alde bat kontatuko dizugu. Zer esango zenuke, Iñigo, zure nagusiak esaten badizu gerente kargora igo nahi dizula? Ez eskerrik asko. Zergatik ez? Ez dut ardura hori nahi, basikoki. Ez dut marronazo hori jasan. Egia esan behar dizut ere, bere soldata eta bere ardurak hartzen baditut. Eta gainera, bere patrimonioa bagian. Ba beitu, Amerikako estatu batuetan bizi bazara, eta hori gertatzen bazaizu, ba hobe duzu txampaina kendu edo zure familia WhatsAppekin bombardeatzen, hasi horretik minutu pare bat hartu eta eskaintza ondo aztertzea, eta hobe duzu hori arrazoi simple batengatik egitea. Ez litzateke harritzezkoa titulo pozoituta iristea, doako lan gehiago egiteko trampo bat izatea. Amigo, amigo. Ez dugu horaz, ordu ekstra ordainduko direktibo bat bazara. Zenbat kasutan gertatu da bapatean enpresak ardura bat jartzen dizula eta soldatan on geratu da. Ah, amigo, baina hau ze erlazio dauka teknologiarekin, ez dut ertzen. Hau enplegu urtietan gertatzen da. Ba, Bloomberg argitaratu duen arabera, hainbat enpresa teknologikoak sistema hau erabiltzen ari dira ordu ekstra hoiek ez ordaintzeko. Hau da, badakizu, bideojokoain arloan batez ere crunch egitea oso popularra bat. Bai, sistema oso popularra bat dela jokoak ateratzeko. Ba, ikerketa bat eginez, Bloomberg atera du nola sistema hori hasi dira aplikatzen hainbat enpresak, noski legeak saihesteko. Ondo. En fin, teknologiaren sektorean egoteak ez dizu aitzakirik ematen, enpresa kaleratzen dizute, kutrea ez izateko edo direktiboa bihurtzen zara. Hau da, ez dago puntu intermediorik. En fin, ba onaino ordun. Berrien atalaren azken partea uste dut berakada bat izan dela, así que ya hemen bukatuko dugu baita ere, denbora agortu zaigulako. Borja Arbos, eskerrik asko eta hurrengo arte. Eskerrik asko, Iñigo, eta entzule guztioi, hurrengo programan arte.